Ze izango da gaurko lehendabiziko platera? Gaur egingo dugu usakume, salsan, arrozarekin. Arrozarekin, oso Hori ondo. da. Hori da bat nire amaren errezeta bat. Errezeta bat, bai, hori da. Bai. Zure ama, asun. Asun, nire ama asun. Hori da. Bera prestatzen du, beti prestatu du etxean. Etxean. Eta orain Eta arrozaiatuko bere omenez egingo Hori da. duzu ahalik eta onduen, ezta? Hori da. Hori da. Osagaiak izango izkizuet. Koñaka, salda, usakumea, tipula, paratxuriak, azenarioa eta bomba arroza. Osagaiak esan ditut eta hasingo gea martxan. Hasiko gea bai, prestatzen. Hori da. Piztuko dugu nahi bale modu hori Hori da, sua. Lehenengo hori fregituko dugu pixka. Bai. Martxan, gorritu egingo Batxuria, dugu hori- usakumea, ezta? Hori bai. Hori da. Hori lehenengo berotzen denean, Hori da. bitartean prestatzen da. Bai, asko izanezko lotu egingo zinuke baino kasu honetan, lotu gabe, Nire horrela amak ez du lotzen Ez du eta lotzen. nik ere ora egiten Hori da. dut, lotu gabe. Lotu gabe. Bueno, botako diogu Hori da, bai. gatza pixkat. Hori da, ondo. Gogoratu guztiei nun gabiltzan, etxalekun, naparruan, imotz bailaran, ezta? Hori da. Hori da. Ja berotu da. Pixka faltako du, Bai, indar pixka gehiago jarriko diot eta listo. Bueno, momentuz, bai oilarra eta olioa isili daude. Beldurtuta, pentsatuko du da, igual, kozinatu egingo ditugula, claro. Eta isili dazkagu, ondo. Herri txikia esan zinun egun biztanlekoa, baina ikusteet artista dituzuela bertan. Ere bai, bai. Hori da, artistak ere bai. Naiz eta gaur egun bera Iruñan bizi, izatez, etxalekukoa. Hori da. Ondo. Erki. Basure martxan epiko dugu. Hori da. Tipula, txikitu. Ama Maria Xunek asko erakutzita zuri zukaldian, ez? Bai. Hori da. Naiz eta guan beak baratzan jardun. Bai, loreak prestatzen, zaintzen, eta barazki goxo-goxuak, ba egiten, jozu saltzeko. Ondo. Hau, listo, hona izunean, Bai, ja berotuta dago. Bai, nik uste dut, bai, itxuraz ala diruri. Bai, usaitzen du oligoa gaina ja. Bai, berotu dela. Bueno, nik uste dut. Bai. Txiki, da, listo. A ver. Hori da. Hori nor. Hemen gorritu egingo dugu, ezta? Bai. Arki. Neurriz, eharra usokumea, Bai. Ondia bai. Ondia, bai, hau bi launentzako eta ondo. Askotan raziokoak ikusten ditugu txikiak, baina hau, bai, bi launek jateko modukoa. Bai. A ber, hau ere. Zuritu, nahi zanezko, Bueno, ere. zuritzeko, hori. Hemen duzu, tresna, Eskerrik asko. hori, bai. Eta gehituko dizkiogu, hori bai, baratxuria, tipula eta zenarioa, ezta? Hori da, bai. Txikituta. Hori lehenengo. Hau ondo gorritzen dania. Bai. Atera eta... Bai, pixkat indar gehiago emango diot. Hori da.
zuen inguruan eizan, garaian eizako txoriak ere prestatzen ere. Bai, egiten dugu, bai. Egiten duzu, bai. Azte bereziak edukiko dituzuen. Han, igual... Eperra eta... Bai, eta gehiago basurdea. Basurdea, hori Hartzen da. dutena, bai. Basurdea gehiago. A ber, nola igual, ja... Bai, zati handiak basurdenak prestatu, ez da? Bai, gizatuan. Prestatzeko, bai. Eta basurde askotan igual, bezperatikan egunetan hola mazeratuta baita ere, ez da? Hori bai, gauean ere jartzen dugu ardoakin, eta hola bai. Eta barazkiak baita ere orduan gordini botatzen izkozu baita ere. Barazki batzuk, arduakin ondo estali, eta askotan, 24 ordu izaten da igual, egun batetik beste igual, minimo bezala, baina geho, 2 egunetan da horrela, osgailuen eukiezkeo ondo konserbatzen da. Ongi egoten da, bai. Hori, ondo egoten da. Eta aragi gogorrak izaten dira, eta orduan ondo xukatzen dute ardu guztia, ez da? Hori da. Haundila da, eta honin, pazientzi pixkat hartu indiar, ez da? Txiki ekarrezkio askarro, baina hauz. Hau bai, denboa behar du, bai. Hori da. Ba, utziko dugu hau pixka gehiago gorritzen, eta gero, barazkiak gehituko dizkiogu. Hori da, kolore harra hartu du, gure usakumeak. Ja, aterako dugu, usakumea. Hori da, atera, bai. Bale, kenduko dugu. Hori da, eta, bai. Atera, eta hemen jarri. Eta hau, gordetu, gero. Hori da, erreserbatzen dugu gerorako. Hori da. Eta ontzi txiki honetan, arrotza egingo dugu. Hau da olioaren salda. Salda, hori da. Oliskoaren salda. Hor batako dugu la pixkat. Arrotza pixkat egingo dugu batendako. Hori da. Gatzat olio pixka botatzen duzu? Bai, gatzat olioa. Arki ba. Orduan, irakiten hasiko da. Vale. Arroz erabiliko duzun arroza da, bomba ikusten dela, ez da? Bai, hori da, oberena, ez? Bai, oberena askotan, bombakin gertatzen zau, gehala, segurolaz. Eta orduan, bomba badakigu askotan, paia egiten daun orduan da, hori da, eta puntua hartzeko orduan, berak mantentzen du. Erratxago egiteko ere. Hori da. Bai, kostatzen zaio gehiago puntutik pasatzia, eta hori, ez? Bai. Bai, berez da, nola da, balintzikoa da. Albufeirako humiltatean egiten dana, eta berezitasun hori da. Agona izango. Hori da, bai, hori da. Pues pixkat, ez da. Handi datorrena da. Bai. Eta hoxen, asko erabiltzen dugu, marka bateko hau besteko eta, baina, bueno, bomba ezan dela, puntu ondo mantentzeko, eta? Orduan orain egingo dugu hemen olegortan. Bai, hemen barazkiak, bere zuko honetan barazkiak, ez da? Hori da. Arki ba. Hori, berua dago. Hori da. Bai, gorritzen ditugunean hola txorillak eta horrela gero bere zoku honetan, olio honetan barazkiak egitea orduaka grazilla, ez da? Zaporea emateko ere, bai. Hori da, bai. Bai, saltza hortik azitzen da azken finean. Hor gelditzen dan, suko... Hori da, bai. Hortxe, guzti horrekin, usaila ere berezia da, hori da. Ara, pues da, hori da, arroza... Hori da, arroza martxan. Salda pixkat, bueno, orain pixkat utziko dio, hori da, pixkat honekin naztu. Bai, eta salda eta koina pixkat gota gero. Hori da, bai. Hori da. A ber, orain... Pixka berotzen utziko dugu. Bai, zu emango dugu. A ber, hartzen duzu, ez? Du beti hartzen, baina, bueno, kontuz, bazpane? Eba, Ui, ama! Pues bai gaurko honetan bai, Koñaka ona, ekarri ezuzuk, Bai. Koñaka ona, hori da. Hori da, batzutan zukaldian koñaka merke erabiltzen du, baina gaurko honetan, koñaka ona, Bino merkea da ere, merkea da baita ere, Ona eta merkea. Eskaldalo zu orduan. Listo. Vale, pues ya itzali da, orain botako diogu salda. Hori da, jarki. Eta gero hemen bertan, berriz barrura, osakuma berriz barrura. Eta ja hori utziko dugu hau, pues... Ja bihatza jartzen denean,
bestela, Hori da, baina hori hori da. bai. Tapatu Bestela egingo dut tapa, hobeto? bai tapa jarri. Ego osagai bezala, gaur arroz txurila, Hori. bomba arroza, ezta? Hori da, bai. Hori da, arroza bukatu zai, eta hau pixka gehiago egiten utzi, eta berehala gatoz. Listo, oso ondo, arroza gaitu, Vale, hori ja. da, sartu Arroza arroza, eginda. hori. Kaldoso, ezta, zegoixua, Kaldoso, hori da. hori da. Eta gero loditu nahi izan ezko, pixka gehiago utzi ezko, arroza beak gorputza ematen dio, eta listo. Argi. Ja, orain tapatu eta lau edo 5 minuto horreuki eta atera gero. Hori da, entzun duzu, 3-4 minutu, eta listo. Listo. Dana bat eginda, ezta? Orain atera gogu. Hori da, bai. Igual egin zaigun. Horaxe. Txoriak irezi ez digu ingo. Ez. Egetan baina benez. Jaz bihatza geratu da, Hori. Bueno, orain egin dut Bai, zati, eskatu, hori, erdia eskatu, zatitu, hori da, eta Bai, eta gero hemen gelditu dien zati txiki horieke, Bai, txapaminean, hori arroz da. eta guzti horiek izaten jako Arrozarekin gero, bai. Hori da. Bai, hasieran pentsatzen nuen handia zela, baina gero nola txikitzen da, bai, hombre, gero Hori da. egosi egiten da, eta Hori da, txiki gero. hau kenduko dugu. Hori da, teko zurra, barrukilak eta kendu, bizka, bueno, garbia zegoen, baina Bai. hori da. Hori da, eta aurkezpena, zuk erabiltzen den zu bezala, buztinezko plater beru honetan, Hori ezta? da, bai. Hori da, argi. Hori Gutxora, da, bai, horrekin igual ondo? Bai. Hori da. Bizkat altzuk izut. Bai. Hori da. Bueno, ja jarriko dugu arroza eta haragia hemen dago ere. Oso jabinepen, goxo. Ah, bai. Bai. Hori da. Hau, bai. Hori da, pixkatu lan ligatu. Hori da. Gero gainetik pixken hori mozu, brillo Hori, pixera bai. emateko. Hori da, hemen telebistan da brilloak eta asko laguntzen dugu. Azkenengo itxurentzako. Hori da, Aro, eharke. Pasillo harra. ja. Pues hor dia, amaren usakumeak. Oso komeak. Hor sufritzen ongo da ama ezan, bai, nola hindu eta hola eta itxura ona, axuan. Hori da, Gaurko lehen da biziko platera, usokumea, bomba arrozarekin, ezta? Hori da, bai. Azken ukituak ezan eta berehala daztatuko dut. Usakumea oliba oliotan frijitu eta gorde geroko. Oli horretan azenarioa, baratxuria eta tipula txikituta gehitu. Guztia zueztitu. Koinaka gehitu eta galdarraztatu. Olio salda, bota. Usakumea berriz bertan sartu eta guztia erregozi. Zalda berotu, gatza eta olioaz. Bomba arroza gehitu eta egozi. Arroz egozia usakumeari gehitu eta guztia aurkeztu. Bai, Maritxu, prest daztatzeko. Amak erakutzitako platera. Ama asunek, hori da. A ber. Ongi egina dago, ez? Bai. Erakitzeko orduan arraz pixkatekin. Hola, xen, kaldoso. Badu zaborea, Hemengo mami txiki hauek eta baita ere goxuak, a ber. Primerako dago, bai. Eta arroza bomba, bakizuen, bomba etza hau bere borobil, puntutik pasagabe bere puntuan, ezta? Bai. Lagungarri bezala, osagai bezala, aproposa. Eta goxua da, kaldoso, la bizka suelto. Aixun ondo erakutsi duzu eta berak ondo egine bai,